Sintonia honekin esarete programaz konfunditu, zarean zearen jarraitzen dugu, baina kasu honetan Gaming Room-eko atala irekitzen, edo Gaming Room-en eskutik datorren atala irekitzen hobeto esan da, bideojokoei buruz hitz egiteko, eta beti bezala Gaizka Carmonarekin pizkat hitz egiteko, ba bueno, bideojokoen munduan gertatzen direnei buruz arratsaldeon Gaizka. Arratsaldeon Inigo. Gaur seri buruz hitz egingo dugu, ze daukazu prest guretzat? Zeugu edak izu orokorrean neuk atal pizkat arraroak ekartzen de doazala. Pues izan genuen grafiken atala, izan genuen baita be PlayStationen aurkezpenen mobilen atala. Baina zeugu edak izu Gaming Roomen baita be gustatzen jakula nahiko elkarrizketak eitxea. Bai. Orduan, elkarrizketa nahiko eitzen ditugu. Baina, kasu honetan, zarean zeharera, naiz eta elkarrizketak ekartzea asko gustatzen jatan, oso zai ezaten da orokorrean, ba ez dauzelako developer gehiagi euskeraz dakitenak. Horrela. Baina, aurkitu egin du! Orduen, bizkonferentzean izandakoak, bueno, bizkonferentzean barkatu, egondakoak izan gara, ba, pasan urteko abenduan izan zen. Hori da. Eta han ezagutu dugu Ibai Aizpurua. Dala solo dev, bere jokoan, barraka, joko oso berezia dana gainera, porque 2022ko Durangoko Azokako sorkuntza beka irabazi eban. Orduen, neu kontatu beharrean, bai berak kontatuko dizue, eta kontatuko digu gehiago jokoaren inguruan. Arrastioni, bai! Kaixo arratsaldeon, mila eskerrik duzuen gonbida penagatikan. Zorionak zeure beka batik, hori da lehenengo atala. Bai, hori da, sariagatikan, bai. Irakurri neban eta hori zeuka salduko didazu hobeto, joko aurkeztu zenuala edo, eta beka irabazi ostean, beka izan zala, zehazki erabili zenuala barkatu, jokoa ateratzeko, jokoa garatzeko. Hori da, ni berez... urte asko nijoa bideojoku txikiak sortzen, baiken jametan eta bestelakoetan bideojoku txikiak sortzen. Eta hori, beti eman nahi nuen pausua, ez? Ba, egon berrean eguneko lan batean lanean eta gero nire denbora askean bideojokuak sortu nahian ibili berrean nahi nuen pausu hori eman bideojokuak sortzeko, ez? Ja, zeruzkia hartzeko. Eta hortarako asko lagundu zidan Durangoko Azokako sorkuntza bekak, ematen duela Durangoko udalak eta Geriadiegi elkartearen artean ematen dutena. Eta laguntza horri esker, utzi ahal izan nuen nire eguneko lana, zela Tabakalerako liburutegian, eta izan nuen urtebeteko epea bideojokua nik bakarrikan garatzeko bere osotasunean musika izan ezik. Hau da, nik neuk egiten dut programazioa, pantailen diseinua, grafiko guztiak, gainak kasu honetan plastilinaz. Eta gero egia esan, naiz eta berez jokua argitaratu nuen edo, egon naiz beste ia urte bete edo, jokua gehiago lantzen, pulitzen eta bar. Eta gero ere, ba, erabaki nuen, zatik, egia esan jokua naiz eta prestizan enun beste nion aurkeztu, erabaki nuen big konferentzera aurkeztera, euskal bideojoku berenen artean. Finalista bezala, onartu ninduten, finalista izan da, eskaini zidaten jarri alizatea estan bat doainika, eta beste gastu batzuk eta doainika, eta gero, bueno, enuen espero, baina egunean bertan, lehenengo egunean, bi konferentzeko lehenengo egunean, bukaerako orduan, eman zituzten sariak, eta saritua izan nintzen euskal bideojoku hoberen bezala. Hasieran komentatu dugun bezala, eta zeu komentatu duzun bezala, itxion begirada azkar bat botaz, ikusten da oso azkar, atera dituzula nahiko joko, eta orokorrean, ba hori, gehienak, nahiko itxura hona daukate, hori, solo dev bat izateko modukoak, porque solo dev izatea, zaila da. Oso zaila da. Zaila da, gero, orokorren solo dev naiz, gero itxion badaude gare batean lagunekin egindako jokuak, beste batekin jamatean hori nire lagunak batekin kolaborazioan egindako jokure bat, baina eguneko laro gehiago edo dira, hori da, bakarrik egindako jokuak dira. Eta, garo, ulertzen dut, zeuk joko horiek egiten zenituela, ba, zeure denbora librean edo dana dalakoa, porque beste lana zenuen. Hori da, bai denbora librean eta azkeneko bi urteetan egiten ditut game jametan. Game jamak, ez dakienaren zak, dira bideojoku sortuntza maratoiak dira, non uzten den denbora margen bat, normalean bi hiru egun, batzuk badaude aste betekoak, eta denboraren hasieran ematen den gehi bat, eta garatzaileak garatu behar dute joku edo prototipo bat denbora horretan.
Eta izaten da, ba, kriston paliza izaten da, lanpila bat izaten da, baina pena merezi du nere ustez, zetik bukaeran hori, prototipo batekin bukatzen dut. Eta nahiko divertigarria dalako baita be, ikusten dozu industriako jendea, ezagutzen dozu baita be, eta hori, nahiko laguntza maten dozu. Batez ere, dago, puntu sozial hori, nun, batez ere parte hartzen baina duzu egoitza dagoen tokian, ezagutu dezakezula jende gehiago, eta hori, ikusitea ere Euskal Herri mailan badagoela adibidez, sortzaile gehiago, eta ba. Barrakatera baino lehen atera dituzun edo dituzuen tituluak, ze motatakoak izan dira? Egia esan, hori, barrakaren aurretikan, barraka esan daiteke, bueno, esan daiteke, barraka da egin dudan proiektu handiena. Beste proiektu guztiak dira prototipo txikiak. Eta prototipo txikien artean, batzuk dira game jametakoak, beste batzuk ez. Eta nire proiektu kutxun adibidez da, Guillotine izeneko joku bat, non den protagonista den burua moztu dioten borrero bat, eta joaten da etxaien buruak mozten, eta jantzi egiten ditu, eta buruaren arabera bazkabotere desberdinak, eta bar, eta prototipoa da horrelako plataforma eta puzzleko joku bat. Eta bueno, egia esan, beti izan da nire helburu nagusia joku hori garatzea, eta orain hortan nabil, orain hortan hasi naiz, pixkat serioski hartzen proiektu hori, ja barrakaren ondoren. Eta ez badago kontu asko aldatzen, berez nire proiektua urrengoa Guillotine hau izango da. Gero, landu ditut prototipo desberdinak, bat arroxa izenekoa, nun den beste stop motion moduko joku bat, nun protagonistak diren felparekin egindako izakitxo batzuk, eskulanetako materialekin, eta bideo jokua gertatzen da nire gelako mailaren gainean. Eta da, akziozko joku bat, nun gameplayaren muina edo da, bizitza eta munizioa gauza bera dela. Eta asko baldin badakazu, personaia handia da, begi askorekin, moten mugitzen da. Gero ere gustatzen zaidor, orokorren plataforma eta puzileak asko gustatzen zaizkit, egin nuen beste gamean batean bakarrikan kartulinazko grafikoekin eta paperarekin ere kastel izeneko joku bat, non protagonistak diren kasteiers batzuk, eta helburua da kide edo kasteier guztiak osatzea dorre bat bandera katalana dagoen tokian. Eta ez dakit, gero azkenetariko azken urtean egin nuen joku bat oso ondo pasa nuena, izenekoa, gaina munduko game jam handienaren zako, izenekoa IES jarri nion izena, eta da preso bat gartzelatikan IES egin nahi du, eta zuk tower defense moduan saiatu bertzara geldiarazten. Baina adiez, Tower Defensetan normalen izaten dira etxai asko eta oleada asko, nolabait. Eta hemen dago bakarrikan preso bakarra, eta joaten da sendatzen, eta bat, zu jarri berrizki zu, ba, hori, zepoak, dorreak, eta badu puzzle elementu bat, zeratik kan pantalla bakoitzan dazkazu errekurtso mugatuak, eta arabierli behar dituzu forma eta momentu egokian pantalla pasalizateko, ez? Preso agaldia dazteko. Eta azken prototipoa egin nuena, izan zen 2023an lehenengo aldiz, izan nintzen antolatzailea Game Erauntzia eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, lehenengo Euskal Game Jam egin genuen. Zatik, bueno, hori, urteak nara matzan Game Jametan parte hartzen, baina inoiz etzegon euskerazko Game Jamika. Eta, bueno, erabaki genuen azkenean, lehenengo euskerazko game jam bat egitea, nun kondizio bakarra den, jokua behintzat euskeraz egon behar da, beste dozein hizkuntzetan nabai baina euskeraz, eta partaide, taldeko partaideren batek euskeraz komunikatu alizatea eskatzen gara. Eta bueno, antolatzaile izateaz gain, egin nuen jokutxo bat, izenekoa Nazka, eta bertan kontrolatzen duzu da pixel arteko joku bat, nun protagonista den buru bat, buru nazkagarri bat, mukiak banatzen dihoana, eta bar. Eta dalako plataforma metroidenia txiki bat, duen botereak lortzen dituen, eta bide desberdinak zabaltzen doazen, eta bar. Eta hori, egia esan joku, bueno, joku prototipo txiki guzti hauek eta barraka daude eskuragarri denak doainikan. Barraka izan ezik, denak daude eskuragarri, Zomor Studioren itxio webgunean. Eta barraka detzo baita bedagoala Play Storean, usteet? Hori da, dago Google Play Storean bai, eta Leicester Steamen, atzeratzen ari zait, kontu hori ere, baina Leicester Steamen egongo da. Atarako dezu azkenean barrak Steamen, justo hori izan nekon beste galdera, beste plataformarik badeko zun buruan.
Bari dutaten Steamen, berez denda egin da dakat eta hori, baina, bueno, gauza beti luzatu iten dira, azkenen bakarrikan egon da beti lan asko dan gazer. Eta nahi dutaten Steamen eta iPhoneen dendatzako nola izan du? App Storean. Barrakaren inguruan, ea kontatu alba diguzu zein dan jokoaren historia, nor dan gure protagonista? Barrakako protagonista da neskatxa bat izeneko Ainhoa, nun bere amak barraketan egiten duen txurro postuetan, eta suposatzen da berez herritik herrira zoaztela, eta bueno, hauetako batean esaten dizu barrake montatzen ari diren batean, esaten dizu zure ama kontu zibiltzeko, sorgin ba, osea, kontu zibiltzeko barraketan ibiltzeko, zatik anori, bandika montatzen ari dira, eta bar, sartzen zara jokuan beldurrezko etxean, eta kutxa batetik ateratzen duzu nahi gabe sorgin bat. Eta sorgin hane, ba, sorgintzen ditu barraka. Ikustu zuten bezala nien aiz idazlea, eta da, aitzakia bat basikoki, ba, barraketan ibiltzeko, mini joku eta pantailan desberdinetan. Hau, ikusten dudana, da, bueno, egintzen jokuari, egin dizkio trailer ugari, hau da uste dut egin nuen lehenengo trailerra, eta azkeneko trailerra, da kasuta debidez, YouTubeko, Zomorresturian YouTubeko webgunean dago, eta bueno, ere sare sozialetan ere, eta bueno, normalen biru hilabetetik behin montaje berriren bat egiten dut, trailerrarekin, nahi bat zute ikusi. Eta hori, historia hori da, basikoki da, historia da argumento oso simplea da, zatik nahi nuen berez joku bat izatea famili guztiaren zako, eta hori, nahiz eta badagon, hitz egiteko aukera eta bar, ez da bereziki joku bat, hori, historia pixutxua edo garrantzia handia denikan historia egia esan. Intentsua dekozu, alan dere, unibertso bereko edo unibertso berean, nola baita itxarren, joko gehiago ateratzeko? Hau da, barraka era un unibertso honetan edo Ainhoarekin beste jokoren bat ateratzeko? Egia esan, ez dakit, jo, bueno, batzuk initzen, adibidez, bingen, erakutsi nuen bai barraka eta batzu ere erakusten nien ere gilotineko trailerra adibidez. Eta jendasko konturatu zen, nahiz eta bat pixel arte eta bestea ez, ba, gilotinen agertzen den sorgina adibidez dela barrakako sorgina berdina. Eta barrakaren hasieran sorgina askatzen duzunean, esaten du ba, hori, buru gabe batek duela bostun urte harrapatu zuela kutsa horretan eta bar. Osa, badekote interkonexioak orduan. Hori da, bere saiatzen naiz, aber, nien naiz Marvel, baina bere bai saiatzen naiz, sortzen ditudan joku eta prototipoen artean gauzak lotzen. Ba, egia esan adibidez, nire asmoa da, berez justo egin dudana konexio hortaz aparte, azkeneko prototipoetariko bat sortu dena nazkan, protagonista da buru bat. Eta orduan ideia da berez, buru hori izatea gilloteneko buru gabearena. Nun, denboran zehar bidaiatu duen, edo euskal, baina, bueno. Gero, nazkan ere agertzen da zientzilari bat, zientzilariero bat, nun zientzilariero hori berez den, Erraldoi 2000 izeneko beste prototipo batekoa. Erraldoi 2000 jokoa da, zaudela pantalla erdibitua dago, eta pantailaren erdia da robotaren barruan kontrolatzen duzu zientzilari bat korrika di joan, gora eta bera palankak eta erabiltzen, eta pantailaren eskuinaldean ikusten da, robot erraldoiak nola suntxitzen duen iria, eta nola burrukatzen duen armadaren kontra eta barri. Orduan berez bai saiatzen naiz, konexio bat egoten jokuen artean, txikia baldin bada ere, ez? Joko lehenengo aldiz ikustean edota hirugarren aldiz berdin jat, gauza da, dagoela gauza oso nabargarri bat. Eta da, plastilinaz egindako itxura berezi hori. Ez soilik pertsonaien aldetik, baita be ingurunen aldetik, etzaien aldetik, eta bar. Zergatik aukeratu zenuan estilografiko hori eta stop motion antzeko mobilidadea? Ba, egia esan, ni duela urteak egon nintzen irakasle moduan animazio, bueno, ikasketan toki batean, bueno, Kunsthalle izena duen eskola batean, Irunen zegoenean animazio espezialitatea zuen, eta hasi nintzen hor animazio irakasle moduan, eta geroago ere, bai Tabakaleran, eta Tabakaleratik kanpora, ematen nituen lantegi pila bat stop motion edo plastilinazkoak. Orduan, hiri ja zen gauza ekologikoak bideojokoak garatzen ditun, eta ere ematen ditun plastilinazko lantegiak.
Orduan erabaki nun plastilinazko bideojokoak egin nahi nitula, eta lehenengo prototipoa egin nuena plastilinaz izan zen nire lagun Iñaki Bazkezekin, egin genuen joku bat izenekoa Ojo por Ojo. Eta hori izan zen, lehenengo aldiz plastilina sartzen nuena bideojoku batean. Eta gero, gustora gelditu nintzen, eta esan nuen, bai, estiloa oso deigarria da, zatik gaur egun naiz eta egiten diren plastilinazko bideojokoak ez da tipikoena, normalean hiru dimentsiotan edo bi dimentsiotan eginak izaten dira, ez? Eta erabaki nun, ba hori, laguntza hontarako edo barraka egitea plastilinaz, eta onerako edo txarrerako plastilinaz egina dago. Alde batetik oso deigarria da, baina beste alde batetik egia esan lan desente dakar. Lan egiten dut plastilinarekin, eta batzut, nik ez deitzen diot, teknika hibridoa egiten dudala, edo mixtoa egiten dudala pixka bat. Zatik, batzutan bai egiten dut elementu batzuk stop motionez animatu, hau da, argazkiak ateratzen dizkiot fotograma bakoitzari eta bar, baina beste askotan egiten dudana da, ba, gorputza tal desberdinei argazkiak atera, ez, personaien kasuan, eta gero horrelako errekortable edo cutout moduan, digitalki animatu ordenagailuan. Ordenan alde batetik atakat igual burua, besoak, hankak eta bar, eta dakat kontrol gehiago ordenagailuan animatzen, ba hori fotogramaz fotograma animatu beharan, baina bueno, pixkat nahastua egiten dudala esan daiteke. Stop motion bitartez hori fizikoan egindako argazkiak egiten dituzunean, zenbat fotogrametan egiten duzu segundoko? Berez jokuaren stop motionean egiten dudanean, normalean nola ez dudan guztiz benetako egiten edo gero erabakitzen dudan, ezingo nuke esan, baina orokorrean jokuko animazio guztiak edo ikeien txuenak doaz 12 fotograma segundutara. Zatik, azkenean pentsatu nun ere, bi arrazoien gatik, bat, lan aurrezteko ez dihoa baita Laura. Korrekto. Bueno, hiru arrazoien gatik, bat, lan aurrezteko, bestea, plastilinazko itxura emateko, zatik azkenen egitea stop motion edo plastilinazko estiloa, baina gero oso suabe baldin badoa, berez normalen guk animazioa plastilinazko ikusi dugunean ez dihoen joizera bat, suabe. Tipiko Armanen filmak ikusi dugunean, ez, ba, Wallace eta Gromiten labur metraiak edo Chicken Run eta olakoak, normalean ere badu imperfekzio puntu hori, ez, eta ikustea fotogramaren bat falta dela, eta barrez, ez dakit hori esan. Eta gero beste aldetikan egia esan, nola jokoa mugikorrentzako izan behartzen hasiera batetikan, ba mugikorrak ere ez du erresoluzio handiak fotogramazkoarekin kombinatzea ez da oso egia esan. Orduan, arrazoi horien gatikan erabaki nuen ere hori, orokorrean jokoa dihoa 12 fotograma segundutara, eta gero balde elementu jakinak, badibidez aire serpentina edo matasugrasa, ez? Hori bai badin joa 24 fotograma segundutara uste dut, edo agen geixa uste dut 24 horra di joa da. Ba, zetean, hobeto gelditzen zen, eta beste elementuren bat ere agen bai joa, pixkat azkarrago. Orduan kombinazioa hor kurioso geratzen de. Zenbateko iraupena dau jokoak? Galdea, ona, depende, suposatzen dut, baina alanda be. Zatua dakadan, eta kolekzionagarri batzuk gehiago ere sartu dizkio dan, eta a ber, esan daiteke bi eta lau orduren artean. Nik uste nahiko azkar joan da bi ordu, eta kolekzionagarri guztiekin eta bar, lau ordu, geixago, nola hori, zatiak gehitzen nijoan eta bar, beti enabil kontatzen zenbat irauten duen, baina hori, bi eta lau orduren artean. Zeuk esan da, jokoa ba, familia osoarentzako dala, suposatzen dut, zailtasun maila nahiko basua izango dala. Bai, baina egia da, pantailaren batzutan, osea, jokoa oso sinplazten da, eta komplikatzen dihoa pixkatxo bat. Baina bai, berez, nik ustot zailtasuna eskuragarria dela. Ba, orduen, suposatzen dut hori, izango dela, umea jokatzen ari den momentuan, aita deitzeko momentua, porque pantalla hau ezin dut pasa, orduen, aita etorri mesedez, talagundu honekar. Momenturen batean, bai, baina orokorrean saiatu nahi hori, familia guztientzako izaten, eta eskuragarria izatea. Esan diguzu, hori, barraka jada aterata, zaudela gillotinen lan egiten, barriz, hori garatzeko.
Claro, porque Barraka behiratuta itzion 2022ko abenduaren 9an aterasan eta azken loga 2023ko otsailekoa da. Orduen, claro, guillotinen garatzen ari zarela esan diguzu lehen, baina intentsioa dekozu horren ostean beste joku berri bete itzeko? Barraka eta guillotinaren ondoren? Bai, hori da, ideia dekozu ja da pentsauta edo? Ideiak denok dazkagula buruan eten gabe, badazkat prototipo, oza, sortu dituen prototipoa gustatuko litzaidaken baten bat gehiago jarraitzea, edo adibidez plastilinarekin eko gustera ibili naiz, tarduan adibidez, ba, gustatuko litzaidake nazka prototipoa adibidez hori plastilinan ikustea, nola egoke. Ari naiz horrela egiten, zaten, bueno, berez da buru bat bueltak adi joana, eta pues, adibidez nik uste dut hori nahi kondo gelditu egitekela plastilinan, zatik, gainera da, erreferentzia asko daude larogeita larogeita margarren amarkadako jostailu, eta bar, orduan hori plastilinan ikuste gustatuko litzaidake. Eta bueno, beti dazkat ideia desente, normalen beti bururatzen zaizkian ideia guztiak apuntatzen nijoa, eta gero tarte bat dudanean, edo gintian bat dakadanean, saiatzen naiz ideia horiek ba, frogatzen. Beti batzutan sortzen diren ideia guztiak ez dira egokiak, batzutan egin prototipoa sortu dekustuzu, pues, ez dijo ala inora. Baina bai, beti dazkat ideia buruan, edo zer den agian egin daitekeen gauza divertigarriena, ez? Edo, bai, beti dazkat buruan ideia ugari azkenean, edo zen den nire joku genero gogokoena, ez? Nire denetik gustatzen zait. Orduan berez, nire gustatuko litzaidak ere genero desberdinak ikutzea, ez? Ikusten dela denean, ez? Ezkenean. Itzion gainetik pasauta, esan aldotzut, oza, ideia eta kreatibitatea dekozula argi geratzen dela, oso argi geratzen da. Emango dizugu oin, zeure urrezko minutua, Barraka publikoari saltzeko, zeuretzat. Ba, gomendatzen dizuet, Barraka erosi eta jolastea, zatik da plastilinazko abentura oso beresi bat, bertan topatuko dituzute pertsonaia oso bixiak, bai autotxokeak, guacamolea, arkade pantalla bat egazkinean oso arro nagona ere. Eta hori nik uste dut, oza, maitasun askorekin egin dut, eta nik uste dut irrifarra bat ateako zaizuela jolasten. Gainera nire adina ingurua baldin badakazute ere daude referentzia ugari laroita margarren amarkadako elementu desberdinei. Bai kaleko elementuak, bai jostailuak, bai goxokiei, eta bar. Eta hori, ba, animatu Barrakan ibiltzera, merke dago bai mugikorrean, bai ordenagailuan. Eta da abentura beretsi bat, eta neko xelebrea, eta animatzen zaituzte eta jolastera, hizkuntza desberdinetan dakazute. Ordenagailuan azkeneko bertsioan dago, berrituena dago, baina mugikorrean elester berrituko dut. Eta horrela, xe, mila esker, eskientz publizitate momentu eskientzatik. Ba, mila esker zuri Ibai joku hau aurkezteagatik, Barraka eskuragarri dagoena esan duzun bezala, Itxon eta barkatu eta Google Play plataforman ere eskerrik asko sarean zaren egoteagatik eta hurrengo arte. Mila esker, hurrengo arte. Eta gaizka zuri ere, ba, eskerrik asko elkarrizketa hau ekartzeagatik eta baita zu ere jarraitzen duzu hor gaming roomen, gomendatzen duguna ere. Hombre, beti jarraitzen dugu gaming roomen, hor hainbat jokorekin gainera. Osa, que pasau alzari entzutera. Venga, no tienes perdizio. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Seguri.